Kaixo, Iraid Artetxe naiz, itsasbiologoa eta orain hastin egiten dut lan atunaren ekologiaren inguruan ikertzen. Betidanik izan nahi dut zientzialari, agian jakin gabe, baina beti izan naiz oso kuriosoa, orduan zientzia apur bat nahi hori asetzen dit. Egia esan, karreran zehar ez nuen inolako desberdintasunik nabaritu, emakume izateagatik zientzialaren mundu honetan, baina lanean hasi naizen heinean nabaritu dut apur bat emakumeon ahotsa edo gutxiago entzuten dela edo ez dela hainbeste kontuan hartzen. Uste dut zerbait estrukturala dela, ez? Azkenean gizartea matxista da edo gizarte patriarkal batean bizi gara, orduan alotan heltzen da patriarkatu hori eta zientzian ez da desberdin izango. Bai gertatu zait, beti pentsatzen dutela ez igual emakume eta gazte izateagatik norbaiten bekarioa zarela, ez zarela ikertzailea edo oraindik ikaslea zarela, beti ikasten zaudela. Batez ere gorazoa zen heinean edo esfera altuagoetan nire ustez ozenago hitz egin behar duzu. Orain emakumeak gaudela historikoki puntu oso on batean gauzak eraldatzeko eta borondate eraldatzaile horrekin aurrera jarraitzeko nire ustez hurrengo urteetan edo hurrengo hamarkadetan aldaketa handi bat ikusi ahalko dugula. Nire lanetik egin gustatzen zaidana da beti nabilela ikertzen edo gauza berriak aztertzen, beti da okurritzen zaizu zerbait edo galdera bat daukazu eta horren erantzuna edo bilatzen. Jolas baten moduan da, ez da inoiz amaitzen, beti daude galdera gehiago eta ikerketa gehiago.